lehendakariak egin zituen gure ustez oso larriak diren adierazpenak. Eta oso larriak dira presioa jarri zuelako toki oker batean. Eta gainera, argi eta garbi izan behar du, gure ustez, Bilduren ustez, iraingarria da berak presoak emandako pausoak lotzea, aste honetan bertan ematen hasi diren pauso horiek lotzea hauteskunde deiarekin. Guretzako hori iraingarria da. Iraingarria da eta ez diogu onartzen. Zaigulako iruditzen bat ere onargarria dela. Halakoak esatea. Eta gure ustez, lehendakari jauna oso sentiberatasun txikia, eskasa baino eskasagoa, adierazi du preso horien eskubidekiko eta preso horien senideen minarekiko. Guztion sufrimendua kontuan hartu behar dugu gatazka honetan eta gatazka honen konponbide prozesuan, eta lehendakari jauna ez du batere izan, ez du batere adierazi preso horien eta preso horien eskubide urraketarekiko eta preso horien senideen sufrimenduarekiko. Gure